Amurrioko kaleetan gertatutako eraso bat izan da oraingoan. Emakume bat kaletik paseatzen ari zenean gizon bat jarraika izan zuen masturbatzen ari zelarik. Jazarpen sexual eta intimidazioaren bidez gure bizitzak baldintzatzen ditu indarkeria matxistak. Emakumeok naskatuta gaude gure gorputzak sexualizatzeaz, objektu sexual bezala ikusiak izateaz, eta kalera ateratzen garenean, halako egoerak bizitzera ohitu behar izateaz. Aurreko astean, enegarrenez elkartu ginen plaza honetan ere, urteko bigarren erailketa matxista salatzeko. Jakin badakigu erailketa matxistak indarkeria matxistaren eta estruktura heteropatriarkalaren ondorio izugarri eta lazgarrienak direla. Baina indarkeria matxistak 11 aurpegi ditu. Indarkeria matxista da emakumeon diru iturriak kontrolatzea. Indarkeria matxista da kaletik begiradarekin akosatzea. Indarkeria matxista da eraso bat salatzen dugun bakoitzeko gure hitza zalantzan jartzea. Indarkeria matxista da gizonen arteko aliantzak eraikitzen eta sostengatzen jarraitzea eta hartu beharreko ardurei entzungor egitea. Eta indarkeria matxista dira egunero pairatzen ditugun adibide gehiagoren zerrenda amaigabe bat zoritxarrez. Saretuta gaude erasoak salatzeko, seinalatzeko eta erantzuteko prest. Antolakuntza feminista delako gure tresna. Horregatik, beste norbaitek horrelako bizipenen bat jasan izan badu edo ezagutzen badu, Amurrioko emakumeon sarearekin kontaktuan jartzeko aukera luzatu nahi dizuegu. Ez zaudete bakarrik. Gure kaleetan, familietan, lanean, lagun artean, sistematikoki ematen diren erasoen aurrean, ardurak hartzea eta posizionatzea guztion ardura da. Konponbidea ez bazara, arazoa zara.